Eztim Urola Erdian, 2018an Iraurgi Berritzen Urola Erdiko Garapen eta Berrikuntza Agentziak eskualdeko ikastetxeekin elkarlanean sortutako proiektua da. Eragile ezberdine parte hartzen dute. Hala nola, Eluiarrek, ikastetxeek, enpresek naiz Euskal Herriko Unibertsitateko eta ikerketa zentrotako hainbat ikertzailek. Proiektu honen berra ambito ezberdinatik identifikatu du, ez? Bai ikastetxeetatik bertatik, eta baita ere Iraurgi Berritzenen baitan, dazkeion beste hainbat sare, eragileekin hartu emana eukitzeko aukeri emateigunak, eta horre beharra identifikatu da, ez? Etorkizunera behire, berko joan ikaslik, zientzia teknologien lotu dugu gaitasunek kontrolan berko joelako, ez? Bai, era transversal baten lantzeko edozein ambitoen baitan, edero baita ere ikuspegi kritiko konstruktibo batetik, ez? Egixe da, gaitasun hauetatik haratago baita ere, gaitasun emozional batzuk eukin berko joela. Egitasmoak bi helburu nagusi ditu. Batetik, ikasleengan zientzia eta teknologia gaitasunak eta zaletasunak sustatzea. Eta bestetik, ikasleak eta irakaslea protagonista bilakatu eta horiek zientzia eta teknologia ikasgaietako proiektuen gidaritzan esperimentatzea. Eskualdeo bost ikastetxeetako zientzia eta teknologia irakasleek osaude lantalde hori, eta proiektue bi fase nagusitan edo garaudeu, ez? Lehenbiziko fase izan da ikastetxez ikastetxe zientzia eta teknologiako irakasleekin bildu eta behar eta nahiek ezagutzie. Behin behar eta nahi horiek ezagututekoen, danok taldien bildu geha, ikasturtien zigarrengo dituen ekintza nagusiek definidu diteu, eta ondoren egin deuna da ikastetxe bakoitzek bere ekintza horiek bereen, garau ikasturtien zier bere ikastetxe eta bere ikasliekin, eta ondoren azoka bat egin amaieria. Iraurgi Berritzenekin elkarlanean ibili gara eta saiatu gara aholkularitza bat ematen gure dakagun eskarmentutik eta gure beste proiektuetatik eta igual batez ere Europako proiektuetatik ikasi duguna saiatu honera ekartzen eta aldan neurrian laguntzen. Irakasleen ikuspegitik, nik uste proiektu oso interesantia dela, ze aukeri daukeu ikasleekin gauza ezberdin egiteko eta BHK nik uste disfrutai jebela gelatik ata eta ibeixen ibilitxe. Gauza asko ikisi ikegu alde batetik nola aztertzean errekin da ibasen kutsadura maileta. Prozesuan erabili deun lan metodologia talde kooperatibuna izen da. 5 talde euki ditut, 5 kideetako, eta BHen arteko elkarrekintzan bitartez jundie proiektuei aurre egin. Hiena gustau zatena laboratoria jungeala, ez gehala klasien egon. Zehoze diferenti egin deula eta gaina taldetan, eta hon erakusteko aukeri edako. Ikasturte amaieran ospatzen den azokak ikasturtean zehar ikastetxe bakoitzean landutako proiektuei balioa ematea eta horiek plazaratzea ditu helburu. Era berean, ekitaldi horren xedeak dira ikastetxeek landutako proiektuak elkarbanatzea eta ikasleen artean komunikazio gaitasunak lantzea. Nik uste oso aberazgarri dela, ez? Azkenin ikasli behas egindeko produktu die, teoria aplikaiez, eta hori herrixen aurrin erakustie eta behaie protagonista sentitzie, oso aberazgarri da bai behaientzat eta bai herritarrek ere ikusteko ikasliek ze gauze jetuen, ze gauze jeko gai dien, da gero hori azaltzeko. Oso guztua zentu naiz, lagun arte honak inda lana itxe asko guztau zat, eta ero guk han indeun lana hemen jendiei erakustire ondo ditzu zat. Ikaslekin azoka hau prestatzeko pixkaten bateratu genuen klasen eman behar genituen gaiek eta horri helduz proposatu genien proiektu bat. Proiektu beraiek landu dute, beraien kontua, eta gero gelan jarraituzte komunean eta horren arabera aukeratu dugu zein zan hona ekarri beharreko material guztiak. Azoka etortzeko kontutan hartu dituen hainbat aspektu, ez bat, erakutsi behar genuna deigarri izatea eta baita praktikoa izatea. Ikasleek zerbait ikastea guzti hortatik eta divertigarri izatea. Horregatik aukeratu dugu gozokik eta gozokien kimika.
Azoka preparatzeko aste bat lehenuo egon ginen gelan proiektu bat iten informazio bilatzeko eta orduan preparatzeko pixkat. Biologiako kurrikulumean zati bat mikroorganismoen mundua aztertzea da, gero behaien genetika eta bar. Eta balio izan digu praktikoki ikusteko gure inguruan dagoen mikromundu hori dana pixket aztertzeko eta konturatzeko lagun txikipila bat ditugula inguruan eta hortaz jabetzeko. Iten jungea eta ikusi deu divertigarria dela eta pixkat ikasi deuna izan da nolain prototipuek eta nolain nana prototipukin. Proiektuan eskualdeko 5 ikastetxek 12 irakaslek eta 200 ikasle inguruk parte hartu dute. Proiektuaren bitartez, ikasleengan zientzia eta teknologia gaitasunak sustatzea eta garatzea lortu nahi izan da.